Hiri handi batean bizi gera. Hiri bizia, aurrera egiten duena eta etorkizunari begiratzen diona. Erronka bat jarri diogu Donostiari. Bizitzeko, bizikidetzarako, lan egiteko eta gozatzeko Europako hiririk onena izatea. Etorkizuneko Donostia definitzea beharrezkoa da. Baina garrantzitsuagoa da etorkizun hori guztion artean erabakitzea. Horregaitik, enplegu, etxe bizitza, turismo, mugikortasun, bizikidetza, etorkizun iraunkor, edo gehien interesatzen zaizunari buruzko, edo zein zalantza erantzun nahiko nizuke. Entzuteko prest nauzu. Bidali zure galdera bideoz. Eskerrik asko.